Nortzuk osatuko dabe Gatikako 11koa? Elkarrekin mundu aldatu dezakegu, esan zenidan, zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia, da hitzez hitz. Nor izango da? Ni alaz naz, Gatikakoa naz eta 17 urteko daz, eta orain mungian ikasten ari naiz batxiller. Ni amets naz, 17 urtekoaz, eta nire bai Gatikan bizi naz eta ikaslea naz. Uste gogolako ekimen oso polita dela eta adin guztietako jendea behar dela hau aurrera eramateko. Nik ere uste dut gazteon itxura beharrezkoa dela eta horrek baita euskara sustatuko du. Ni hau bizi izango naz. Eta ni ere hau bizi izango naz. Elurra bera estaltzen duenean, bideak desagertzen dizunean. Nor izango da? Ekaitz Arbinaganaz, interkonexio elektrikorik ez elkarteko kidea hasieratik eta oraingo lehendakaria. Gatikera etorri nintzen, Plentziatik. Nire emaztea Gatikakoa delako eta oso gustura bizi naiz hemen Gatiken. Zein gertu gauden sentitzen. Bueno, oso garrantzitsua da euskara erabiltzea. Hizkuntzak bizirik mantentzeko erabili behar direlako. Mendikate honek lotuta, Ni hau bizi izango naz. zaurian irea da, ta kantu hau biona. Nor izango da? Lagunen espedoa, bosteko aimantain da. Hola, me llamo Alicia, soy de Bolivia, vivo en Gatica desde hace 21 años, tengo 2 hijos, Paula y Jorge, nos marchamos a Toledo, Paula nació en Toledo, Jorge nació en Burgos, pero decidimos volver con mi marido a Gatica otra vez. Lo hago por motivar a mis hijos a que aprendan más el euskera y pues yo también un poco más aprenderlo con ellos. Ni Belarriprest esango naiz. Nor izango da? Ni Aloña Arruza entzunzanaz, jai batzordeko kidea, 20 urtez tabernaria izan naiz eta aldaketa bat eman diot nire bizitzari, ikastoletako langilea naiz. Gure begie zeruta. Erabaki dut Euskaraldian parte hartzea, alde batetik tristura sentitzen dut, ze hau egiten badugu da Euskara ez dagoelako pilpilean eta galtzen gabiltzalako. Baina parte hartuko dut, ze uste dut zerbait zordio dela Euskaraldiari. Ametsa. Erabaki hau hartuta ondoren, ni hau bizi izango naiz. Eta hemen nire ekimenaren hau bizi. Nor izango da? Asmatu nahi nituzke. Bueno, ni Igor Fernandez naiz.
makinista naz. Gero elkarte baten kidea naz, hau da baratzea elkartea, eta kontsumo ekologikoa bultzatzen dugu. Nik uste dut garrantzua dela, izana da tresna bat euskara sustatzeko eta euskara gehiago erabiltzeko. Eta baita aldi berean modu bat euskara erakusteko. Ni aho bizi izango naz. Naizenaren tragedia. Nor izango da? Ni Amaia Ruzanaz eta Gatikako liburutegian egiten dut behar. Gainera, udaleko euskara arloko arduraduna bere banaz. Behar nagusiak uemak egiten dauz, baina besteak nik egiten doaz. Nire ustez, euskarak deukan egoeragaz edozein beraren aldeko ekimena ondo datorkigu eta parte hartu behar dugu. Gainera, euskaraldiaren xedea nik uste dut euskara salbetako gakoa dala, hau da, erabiltzea. Ni, noski, aho bizi izango naz. Nor izango da? Ni Joseba Artza naiz, Joseba Artza Alonso, Ordiziarra, Gipuzkoarra. Lanbidez ingenieru naiz, eta horrek Bizkaira ekarri ninduen, Zamudiora, IGTA izeneko enpresara. Hori orain dela 25 urte, eta horietatik azkeneko 23ak Gatikan pasa ditut. Hori joko herriko barraren aurri. Euskaraldiak euskararentzako badu bere garrantzia. Egun edo tarte hortan, akaso izan balio dezake, norberak reflexio edo apurtxoa gehiago pentsatzeko, euskararekiko, euskarak duen egoera, euskararen alde egin dezakeguna. Ni aho bizi izango naiz. Zorriak zeuzkan eta haiek botan aia. Nor izango da? Kaixo, June Herrero naiz, Gatikarra, 23 urte dekodaz, eta hemen Gatikeko farmazian beharritzen dut. Aukera hau eman zidaten eta ideia ona iruditu zitzaidan hemen herrian euskara bultzatzeko. Ni aho bizi izango naiz. Nor izango da? Kaixo, ni Maitane Morales naz, Gatikan bizi naz eta gorputz hezkuntzako irakaslea naz. Eta, hemen Gatikan, Gatikako bizikleteruen ordezkari moduan etorri naiz. Nik uste dut euskara egoera larri batean dagoela eta, euskaldun guztiok modu batera edo bestera parte hartu beharko genukela egoera horri buelta emateko, egoera hori aldatzeko. Ibiltzen gara beldur gabe.
bueno, eta guzti hau ikusita, bueno, ni hau bizi moduan parte hartuko dute Euskaraldi honetan. Nor izango da? Ni Txutxi naiz, o Josu González Martínez de Baroja. Nire profesion izan zen administratibo. Eta nire partikular izatea volunta. Bultzatu euskeraz, entzutea euskeraz, hori garrantzitsua da. Ni belarri prest izango naiz. Nor izango da? Kaixo, Seila Basto naiz eta duela 7 urte Gatikako Nagusien etxea kudeatzen dut. Hasieran ni bakarrik eta duela 3 urte eta 10 izen ondoren 2 langilerekin batera kudeatzen dut. Euskaraldian parte hartuko dut, lehenik eta behin ekimen oso polita iruditzen zaidalako eta bigarrenik uste dudalako euskarari zerbait zor diodala. Zergaitik esaten dut hau, nik betidanik euskeraz ikasi dut eta ega titulua B atera nuen, baina gatikara bizitzen etortzean eta nire senarrari eta ingurukoei bizkaieraz entzutean, nire euskera batua guztiz nahaztu zen eta hortik aurrera nire burua ziur ikusten ez dudanez, euskera hitz egiteari utzi diot. Euskaraldian belarri prest izango naiz. Besarkatuz gure